gaitasunen bat duten hainbat pertsonak salatu dute ikustezinak direla Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza lege proiektuan eta hezkuntza legearen parte izan nahi dute. Urriaren 3an amaituko da lege proiektuari zuzenketak aurkezteko epea, datorren asterako ordea prest izango dute ekarpenak jasota osatzen diharduten dokumentua. Azaldu dutenez, desgaitasun termino behin aipatzen da egitasmoan. Salatu dute ikuspegi murriztailea duela inklusioari eta aniztasunari dagokionez. Hezkuntza diskriminazio eza eta irisgarritasuna bermatzea aldera proposatu dute hezkuntza legeak neurri espezifikoa jasotzea helbarri diren pertsonentzat. Izan ere, inklusioari dagokionez, herritar guztiek aukera berberak izatea eta ikasle bakoitzaren behar espezifikoei erantzuteko tresnak izatea da. Gauzak horrela, berme mekanismoak ezartzeko eskatu dute hezkuntza sistemak ikasle guztiak barne hartuko dituela ziurtatzeko. Horrez gain, gaur EH Bilduk ere hezkuntza legearen baitan agerraldia egin du, bertan Peio Txandiano jardun du eta EH Bilduk legearen aurrean aurkeztutako emendakinak azaleratu ditu. Esan dugunez, guk uste dugu herri honek jauzi politikoa behar dituela, herrigintza eta naziogintza prozesu garaikidea jarri behar dituela martxan, eta hain zuzen ere hor kokatzen dugu hezkuntza lege hau. 3 herrialdetako EAeko hezkuntza lege hau. Euskal Herriaren zati batez ari gara, edo Euskal Herriaren zati bati eragiten dion lege batez ari gara, baina ez bairik gabe sakontasun politiko handiko eztabaida bata honako hau. Ikuspegi nazionalez abordatzen duguna, eta uste dugu ikuspegi nazionalez abordatu behar dela eztabaida hau. Hezkuntzan ere Jaurlaritzak behartu egingo ditu eskola garraioko enpresak ibilbide denak egitera. Honen aurrean hezkuntza sailak fiskaltzara joko du eskola garraioa arduratzen diren enpresa jokabideak legez kanpokoak direla susmoa dutelako. Jaurlaritzak eskola garraioko ibilbideen lehiaketa egin zuen urte hasieran eta lehiaketan ateratako 467 ibilbidetik 487 geratu ziren kanpoan. Horren aurrean Jokin Bildarratz hezkuntza sailburuak iragarri du behartu egingo dituela aurreko ikasturtean eskola garraioa arduratzen ziren enpresak aurten utzi gelditu diren ibilbideak betetzera. Nahita ez beterazteko agindua izango da eta hurrengo astean argitaratuko dute boletin ofizialean. Ezbeharra Barakaldon, emakume bat hilda aurkitu dute kutxazain automatiko batean. Ikerketa baten ondorioz baztertu egin dute kriminalitate zantzurik izan denik. 52 urte zituen emakumeak eta Barakaldoko kaleetan maiz ibiltzen zen. Heriotza haur ondegi etxerik gabeko emakumeentzako aterpetxea itxi ondoren gertatu da. EH Bildu jakinarazi zuen Barakaldoko udalak aterpetxea itxiko zuela aterpe horri eustea aurreikusi ez dutelako. 6 plaza zituen honek, kaleko hezitzaileen programak arautzen zuten eta etxegabetasun egoera kritikoei aurre egiteko erantzuten zien. Ez da lehen aldia etxerik gabeko pertsona bat kutxazain automatiko batean hilik aurkitzen dutena, Berri Otsoa gizarte bazterkarien aurkako plataformak askotan eskatu dio udalari eta gainerako erakunde publikoei benetako neurriak hartzeko etxebizitzarik ez duten eta kalean gaizki bizi diren pertsonen errealitateari erantzuteko. Gaurkoan Marta Quintas Mondragon Unibertsitateko irakaslea eta ikertzailea izan da guran eguerdiko magazinean eta hemen elkarrizketaren aurrerapena. Eskola eraginkorrak dira haien testuingurua kontuan hartuta, normalean egoten dira desabantaila ekonomiko handiagoak dituzten haurrak edo etorkinak edo beste zaurgarriak dituztenak, haiek lortzen dute haur guztiek arrakasta akademiko izatea. Edo besteek baina arrakasta akademiko handiagoa izatea. Eta gainera, literaturak esaten du eskola horien ezaugarria badela gurasoen hezkuntza inplikazioa. Inplikatu egiten direla, normalean. Bereziki agian irakasle eta gurasoen arteko komunikazioan eta eskola boluntario aritzea eta holakoetan. Ostras, orduan badaukagu zer ikasi, ez?
ikastetxe hauengatik gauza asko ikas dezakegu eta agian praktika on batzuk, beste ikastetxe batzuetan interesgarriak dira. Osea, gauzak leku batetik bestera eraman ahal ditugu eta zerbait dago. Kulturan maitasuna, edertasuna, dizkidetasuna, eriotza eta askoz gehiago erdigunean dute Las chicas están bien pelikulan. Itxaso Aranak zuzendutako filma abuztuaren 25ean estreinatu zen eta zinema aretoetan jarraitzen du oraindik. Hala, filmaren nondik norakoak ezagutu nahian Hamaika telebistako lankidea Itziar Manero aktorearekin izan da. Jende askok esan digun gauza bat dela pelikula ikusita gero gogoa geratzen zaizkiola pelikula bizitzeko, gurekin egoteko. Orduan nik uste hori oso politia dela, ez? Lehenengo astean jende asko joan zen zinemara eta bigarren astean gainera jendea gehitu egin da, orduan horrek oso positiboa iruditzen zaigu. Eta nik uste benetan bereizten duena eta nik uste horregatik behintzat niretzako hain proiektu berezia izan dela, benetan pelikulak esaten duena eta kontatzen duena dizkietasunari buruz, emakumeen arteko dizkietasunari buruz, benetan hor gertatu dela. Eta nik uste aktoresek izan dugun konpromesua lanarekiko etzela berdina izango, igual ez bagina itxasoren lagunak izango zaren gure artean ez ginen ezagutzen, baina gero ezagutu behar. Kaixo, eguerdion, desgaitasunen bat duten hainbat pertsonak salatu dute ikusezinak direla Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza lege proiektuan eta hezkuntza legearen parte izan nahi dute. Berme mekanismoak esartzeko eskatu dute hezkuntza sistemak ikasle guztiak barne hartuko dituela ziurtatzeko. Hezkuntzan jarraiki Jaurlaritzak behartu egingo ditu eskola garraioko enpresak ibilbide denak egitera. Honen aurrean hezkuntza sailak fiskaltzara joko du eskola garraioa arduratzen diren enpresen jokabideak legez kanpokoak diren susmoa dutelako. Jaurlaritzak eskola garraioko ibilbideen lehiaketa egin zuen urte hasieran eta lehiaketara ateratako 467 ibilbidetik 487 geratu ziren kanpoan. Horren aurrean Jokin Bildarratz hezkuntza sailburuak iragarri du behartu egingo dituela aurreko ikasturtean eskola garraioa arduratzen ziren enpresak aurten utzik gelditu diren ibilbideak betetzera. Nahita ez betearazteko agindua izango da eta hurrengo astean argitaratuko dute buletin ofizialean. Bilboko euskaltegietan matrikulatzeko kanpaina abiatu du hiriko udalak euskara baietz lelopean. Izan ere euskararen normalizazioaren alde Bilboko 17 euskaltegietakoren batean matrikula egiteko deia egin du udalak. Bilboko euskaltegietan matrikulatzeko kanpaina abiatu du hiriko udalak euskara baietz lelopean. Eta helburu argi batekin egiten dugu, Bilbo gero eta euskaldunagoa izatea. Izan ere, udalak animatu nahi du euskaraz ez dakitenek edo ikasten edo hobetzen jarraitu nahi dutenek euskararen alde egin dezaten. Bizkaiko hiriburuko 17 euskaltegitakoren batean matrikula egiteko. Eta, azkenean euskara normalizatzeko lehenengo urratsa zein izan behar dan argi dago, ikastea da, eta horretarako gaur ez daukagu aitzakirik, ez? Bilbon 17 euskaltegi ditugu, maila desberdinekin eta ordutegi desberdinekin. Bilbo euskaldunago egiteko euskaltegitara herritar guztiak gonbidatu dituzte. Zentzu horretan berriz ere azpimarratu, Bilbon inongo aukerari zabalena dagoela euskara ikasteko. Goizeko 8:00 gaueko 10:00 arte, lanun batetan ere badagoela euskara ikasteko, bakoitza behar duen modulajean. Aukerak daude egunero eskolara joateko, trinkotasun handiko ikastaroetan, astean zenbait egunetan joateko, astean egun bakarrean joateko bai, onlineko formatoan, aurrez aurreko formatuetan,
amestu aldituzuen aukera guztiak hor daude. Gogoratu dute gainera, udalak euskaraz ikasteko diru laguntzak ematen dituela. Diru laguntzak bideratzen ditugu kolektibo batzuei zuzenduta dausenak. Alde batetik gurasoak, beste alde batetik denbora libreko begiraleak, eta azkenik diru sarrera txikien dituzten pertsonak. Halaber, euskararen erabilera sustatzeko diru laguntzak handitu dituztela nabarmendu dute. Gu beti gure izango dugu gehiago goti, ez? Jendea badago animatzen den euskaltegetara, eta euskaltegetan hemen gauz, ez? Eta azken urtetan be, hemen gauz eta gogotxu. Oin dekogun gogue da, zenbat eta jende gehiago etorri, gu posago. Hala, udalak eta euskaltegiek nahi dute matrikulazio kopuru hori pizkanak handitzea. Kalean, plazan, dendetan eta hiriko leku guztietan euskaraz egiteko. Eta Gasteizen udalak euskara ikasteko 900 plaza eskainiko ditu 2023-2024 ikasturtean. Irailaren 13 arte izango dute izena emateko epea zabalik. Ikasi eta bizi euskara giro onenean lelopean aurkeztu dute aurtengo ikastaroa. 4 multzotan banatuko dituzte, gurasoentzako ikastaroak batetik, 55 urtetik gorakoentzakoak bestetik, jatorri atzerritarra dutenentzako ikastaroak eta merkataritza eta ostalaritzan lan egiten dutenentzako ikastaroak. 2023-2024 ikasturtean 900 plaza eskainiko ditu Gasteizko udalak eta Foru Aldundiak euskara ikasteko. Epea zabalik dago jada eta irailaren 13 arte irekita izango da. Aurten ikasi eta bizi euskarak giro honean lelopean aurkeztu dituzte ikastaroak. Erakundeen helburua da euskara sustatzea Gasteizen eta Araban. Euskararen erabilerak bilakera positiboa izan du Gasteizen azken hamarkada honetan. Orain, 40 urte euskaraz hitz egiten zuten pertsonak 5% baino gehitu gutxiago ziren. Gaur egun aldiz 30% dira. Izan ere, azpimarratu dutenez azken hamarkadetan bilakaera nabarmena izan du euskarak, eta ekimen hauekin aurre ikusten dute hurrengo urteotan gizarteak bide horretatik jarraituko duela. Ikastaroak 4 multzotan banatzen dira. Gurasoentzako ikastaroak 166 orduko ikastaroa da eta astero 2 orduko 3 saiotan banatuta dago. Urritik maiatzera egingo dira eta matrikula arrunta 122,4 euroko da. Bigarren multzoaren kasuan, hau da, 55 urtetik gorakoentzako ikastaroak, 12 ikastarotik 4 bizantzareko zentroetan izango da. Ikastaroaren prezioa 52 eurokoa da. Jatorri atzerritarra dutenentzako ikastaroetan, oinarrizko euskara irakatziko da eta helburua da ikastaroa egin ostean hasierako mailako taldeetan sartu ahal izatea. Kasu honetan 9,7 eurokoa izango da matrikula. Azkenik merkataritza eta ostalaritzan lan egiten dutenentzako ikastaroak bitan banatzen dira, A1 mailakoa eta B1 mailakoa. Matrikula 48,9 eurokoa izango da eta langabezian egonez gero 115ko obaria aplikatuko da. Ekonomian, Baionako merkataritza eta industria garapenaren barometroaren arabera egonkorra eta zalantza gutxikoa da. Inflazioa eta eskaeren apaltzea dira enpresaburuen kezka nagusiak. Lan merkatuan hobera egin du eta langabezia tasa 5,8 apaldu da.
Glavista Autoglas langileek erakundei laguntza eskatu diete enpresaren itxiera saihesteko. Urtarriletik Laudion kokatuta dagoen Glavista Autoglas enpresako langileak hartzeko dunen konkurtsoan daude eta aldi baterako enplegu erregulazio espedientea hilaren 30ean amaitzen da. Ostegunero langileak elkartzen dira Laudioko plazan egoera salatzeko eta kaleratzeak saihesteko. Autoglas Glavista enpresak aizetekoak fabrikatzen ditu eta Aialan, Laudion, 240 langile ditu. Jatorriko enpresa Guardian da, baina 2020an enpresa banandu zuen, Suitzako talde inbertitzaile bati saltzeko. Hala ere, soilik saldu zituen langileak eta makinak, eta lursaien titulartasuna oraindik Guardian enpresakoa da. Urtarrilean hasi ziren arazoak Laudioko enpresan, hartzeko dunen konkurtso batean sartu ziren hain zuzen ere. Zenbait hilabeteren ostean enpresa bat azaldu zen, baina Estatu Batuetako Guardianek oztopatu du prozesua. Lursaien titulartasuna ez du saldu nahi, beraz enpresa berriak ezin du erosketa aurrera eraman. Amine enpresa agertu zen, Glavista erosteko asmoarekin, eta dena bideratuta zegoenean berriz Guardian atera zen ezetz esanez, eta itxakiak eta gezurrak botatzen. Gaur egun, Guardian bakarrik geratu da eta badirudi prest dagoela 240 familia kalera botatzeko. Eta gure ustez geratzen zaion, aitzaki bakarra Laudion dituen lantegien desagerpena da. Autoglas Glavistako langileek zenbait mobilizazio egin dituzte egoera salatzeko. Izan ere 240 langile ditu enpresak eta hilaren 30ean aldi baterako enplegu espedientea amaituko da. Momentu horretan iraungitzeko erregulatzeko enplegu espedientea ezarriko da. Aiala eskualdeko ekonomiarako kolpelatza izango litzateke. Tubos Reunidos enpresan aldi baterako enplegu espedientea ezarri da eta 2021an Balbo Spain enpresa itzi zuten besteak beste. Gizarte arlora asalto biktiman gisa ezagutuak izan nahi zuten eta Baionako auzitegiak hala izendatu ditu. Hendaiako Nit Marin Osasun Zentroko 14 langileek epaiketa izan zuten ia zentroko zuzendari aritutako gizonaren kontra jazarpen moralagatik eta diskriminazio sindikalagatik. Atzo emandako epaian azkeni jazarpen moralagatik errudun izendatu zuten zuzendari ohia atzo emandako epaian. Kultura alorrean maitasuna, edertasuna, adiskidetasuna, eriotza eta askoz gehiago erdigunean dute Las chicas están bien pelikulan. Gainera bizipenak eta fikzioa uztartuz gai horietan sakontzen dute pertsonaiek. Itxaso Aranak zuzendutako filma abuztuaren 25ean estreinatu zen eta zinema aretoetan jarraitzen du oraindik. Hala, filmaren nondik norakoak ezagutu nahian Hamaika Telebistako lankideak Itziar Mareno aktorarekin izan dira ikusi. Lau aktorek eta antzerki zuzendari batek udako aste bat pasatzen dute etxe zahar batean antzeslan bat entzaiatzeko. Egun horietan, neskak elkar ezagutzen eta pertsonei bakoitzak bere bizipanen berri ematen du. Maitasuna, edertasuna, fedea, adiskietasuna, eriotza. Jende askok esan digun gauza bat dela pelikula ikusita gero gogo geratzen zaizkiola pelikula bizitzeko, gurekin egoteko. Orduan nik uste hori oso politia dela, ez?
Itxaso Aranak zuzenutako filma abuztuaren 25ean estrenatu zen. Barbara Leinek, Irene Eskolarrek, Itziar Manerok, Elena Azkerrok eta Arana berak protagonistak gorpuzten dituzte. Pelikulak dagoeneko harrera ona izan du. Lehenengo astean jende asko joan zen zinemara, eta bigarren astean gainera jendea gehitu egin da, orduan horrek oso positiboa iruditzen zaigu. Pelikulan 7 egun igarotzen dituzte errota zar batean, eta errodajea soilik 15 egunetan egin zuten. Baina oso zainduta sentitu ziren besteak beste. Egia esan, oso egun gutxi genituen, eta hori egia da, baina egia da Itsasok oso argi zituela bere ideiak eta oso ondo antolatuta zeukala rodajea, orduan, eta baita ere zaintzak oso erdigunean jarri zituen, orduan, etzen egon askotan rodajetan dagoen como urgentzia, violento, batzutan violento hori bat ere, ez? Arana zuzendariak gidoia ere erditu du, baina ezinbestekoak izan dira antzesleen bizipenak hori aurrera eramateko. Fikzio eta realitatearen joko horretan kapa ezberdina daudela, ez? Orduan, alde batetik antzeslan bat prestatzen nahi gea, antzeslan horretan daukadan pertsonaia dago, gero pelikulako Itziar aktoresa, naizela ni guztiz, baina gero baita ere pelikularen amaieran badaude laugarren pareta hori apurtzen ditugun momentu batzuk. Orduan, kapa horiek lantzen jutea, ez? Nire pertsonaia ni bezala ditzen dela pelikulan, Itsasorekin baita ere aztertzen zer naizen ni, nolakoa naizen, nolakoa izan naizen, eta ikusten ean nire ezaugarrietatik zein landu behar nituen edo jorratu behar nituen gehiago fikzio horretarako, eta zeintzu gero beste referente batzuk hartu, ez, beste pelikula batzuetatik, beste liburuetatik baitaren. Antzesleak zuzendariaren gertuko lagunak dira eta horrek naturaltasuna eman dio filmari. Eta nik uste benetan bereizten duena, eta nik uste horregatik bintzat niretzako proiektu berezia izan dela, benetan pelikulak esaten duena, eta kontatzen duena dizkietasunari buruz, emakumeen arteko dizkietasunari buruz, benetan hor gertatu dela. Eta nik uste aktoresek izan dugun konpromesua lanarekiko etzela berdina izango, igual ez bagina Itsasoren lagunak izango, zaren gure artean ez ginen ezagutzen, baina gero ezagutu gara. Festetan murgildu zigandera arte iraungo du aurtengo Euskal Jaiak Ordizian, aurreko urteetan bezala egitarau oparoa izango da, besteak beste gaur egiten da aparteko azoka udane dugu kameraren beste aldean nolako giroa dago. Goiz osoan zehar eta guztietako lehiaketak eta ikuskizunak ikusi ahal izan ditu bisitariak ez da udane? Alaxea Ordizia Euskal Jaietan murgelduta dago, giro aparta daukagu hemen, hilaren 6 honetan, eta iraileko lehenengo asteazkena izan da azoka berezi egiten ari dira, asteroko azokaz gain, beste hainbat postu ditugu artisau azokak edota gazta eta ezti azokak, baita talogiak ere hementxe bertan ditugu, eta gaurkoan nabarmentzekoa gazta txapelketa. Urte hurrena da, baina jakin badakigu aurretik ere ospatzen zala, 50 urte dieia, modu arautu baten eta epaime batekin egin da, aurretik ere egiten zan, ez dakigu oso ondo nola, baina lehiaketa egiten zan, orduan, beti esan dugu, ez? Lehiaketa da, baina azoka eguna, azoka berezia, eta Idiazabal Gazta Ordiziko azokantzat beti izan da, azokako produktu izan da, eta izaten jarraitzen du produktu izarretako bat, ez? Asteazkenero jendea hurbiltzen da, hilarak egoten dira gazta erosteko, bai historikoki Aralar eta Izkorritik jistentzien hartzaiek Ordiziko azokan saltzen zutelako euren gazta, ez? Orduan, oso zerbait oso berezia da, gure azoka eta gure herriaekin lotura oso zuzena daukalako, ez? Ostera gaurko egunean deigarriena gazta lehiaketa da. Aurten 50. urte aurrena du Latxa edo Karrantzako Ardiaren esne gordinez egindako gazta lehiaketak. Nola doa lehiaketa?
50. urte hurrena du aurten gazta txapelketa, goizean goizik delikatu zentrotik ekarri dituzte betialai pilotalekuraino 50 gaztak desfile bikaina egin dute, bai txistulariek, bai alkateak edota Idiazabal gaztaren kofradiako antolatzaileek lagundurik, eta hementxe bertan lehenik eta behin 50 gazta horiek dastatu ditu epaimaiak eta ondoren 14 finalista aukeratu dituzte. Oraindik baina irabazlean orden ez dakigu, jakitear gaude eta bertan egingo dute jarraian enkantea. Aipatzekoa da, epaimaia gastronomia adituek edota kritikariek, bai sukaldariek eta kazetariek osatu dutela eta hor nabarmentzekoa Joan Mari Arzak izan dela gaur arte. Idiazabal gaztaren txapelketako epaimaiko presidentea, orain baina hemendik aurrera lekukoa hartuko du Pedro Subijanak, izan ere gaur omenaldi ederra eta xumea egin diote Joan Mari Arzaki 1992. urtetik bera izan baita txapelketako epaimaiko presidente edota lehendakaria. Aipatzekoa bestalde, enkantari dagokionez, Joan Mari Arzakek egin zuela edota erosi zuela lehenengo enkantea 1992. urtean 72 euroren truke erosi zuen gazta irabazlea, orduko 72.000 pezeta, 12.000 pezeta dira horiek, eta 2014an izan zen enkanterik garestiena. Hanpo kooperatibak 13.050 euroren truke erosi baitzuen 2014an gazta saritu hori enkante hartan. Bederaz ikusi beharko dugu aurtengo enkantea zertan datzan. Bestalde gitarra Zabal antolatu dute gaurkoan eta datozen egunetarako zer topatuko dugu ordizian? Jaiak hemen igandera arte iraungo du ordizian, Euskal Jaiek iraun bitartean, eta gazta txapelketaren ostean arratsaldean ere gitara Zabala izango da, arratsaldeko 5:00 hemen betialai pilotalekuan eskuz binakako pilota partidak, 2 pilota partida izango dira, eta ondoren 7:30 herri kiroletan aizkolariak arituko dira, baina esan bezala asteburuan ere jai ederra izango da ordizian, eta larunbatean esaterako sagardoaren dastaketa izango dute, eta gauean plaza nagusian Neomak taldea arituko da. Nafarroara goaz orain, asteburuan Beltza Weekend jaialdiaren 5. edizioa ospatuko da Iruñan eta kontzertu eskaintza zabala eskaintzeaz gain musika beltzarekin zerikusia duten erakusketa ikastaro eta doako kontzertu eta pintxadak antolatu dituzte. Heldu da Beltza Weekend jaialdiaren 5. edizioa Iruñara. Musikak ez ezik, kulturak bilduko ditu egun hauek. Bertzeren artean, antolatzaileek erakusketa berezi bat paratu dute ikusgai, Kondestable jauregian, I'm Sold izenburuarekin. Nafarroako 9 emakumezko artisten erakusketa kolektiboa da eta ikusgai dagoia da. Jaialdiaren kontzertu gehienak zentralaretoan ospatuko dira. Aurtengo jaialdia oso potente dator, kartelburu bi, JP Bimeni Burundiko soul abeslaria, soul klasikoa jorratzen du, eta bestaldetik estatu batuetatik badator Eli Paperboy Red, Rhythm and Bluesaren, enfant terrible bat bezala hasi zen, eta gaur egun izen handiko artista da musikaren unibertsuan. Horiekin batera, The Ready Mades, Pariseko Beat and Soul taldea, eta The Four Breakers edo The Titanians arituko dira bertzeak bertze. Larunbat eguerdian, Zaldi Zurian, doako akatz talde bilbotarraren kontzertua proposatu dute eguerdiko zintzur bustitzearen tenorean. Festibala borobiltzeko Iruñeko Keops edo Bakara klubetan, hortzegunetik larunbatera musika beltza paratzen duten pintxadak izanen dira. Plan goxoa hortaz, astebururako. Gaurkoan Marta Quintas Mondragon Unibertsitateko irakasle eta ikertzailea izan da eguerdean gurekin eguerdiko magazinean eta bere elkarrizketarekin utziko zaituztegu jarraian.
Bada 12:30 pasata iritsi zaigu eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea eta horretarako hemen dugu gurekin Marta Quintaz, Mondragon Unibertsitateko irakasle eta ikertzailea, ondo etorri gurera. Eta tira gaurkoan burutu duzun tesia izango dugu izpide, ezer baino lehen ere zorionak ematea bikain cum laude lortu baituzu, beraz horixe zorionak gure partetik, eta gaiari heldutola nolabait labur esatearren gurasoek seme-alaben hezkuntzan duten implikazioa aztertu duzu. Agian gaian bertan sakontzen hasteko Marta konta iguzu, tira zer premisatik abiatuta ekin zenion ikerketa honi? Ni lehen da bizi agian ez, nire astapenetara jota, nik egin nuen gaur hezkuntza gradua amaitu ostean, barne beldurrak eta direla eta, ez nintzen gai sentitzen oraindik irakaskuntzan sartzeko, irakasle gisa aritzeko, eta orduan, formatzen beharra antzematen nuen nik. Orduan erabaki nuen, Mondragon Unibertsitatean, moditzen diogut, hezkuntza multikultural eta eleanitz masterra egitea, eta hor, mastera mailako zuzendariak proposatu zizkidan hainbat gai. Eta besteak beste, gurasoen implikazioa. Gai izatea, eta horren inguruan egin nuen nik nire MBLea. Momentu hortan bebai, tesiaen antzeko, gurasoekin egin ditugun hainbat elkarrizketa, eta batzuk baziren, prekarietate egoeran bizi ziren guraso batzuk, beste batzuk etorkinak, beste batzuk bi ezaugarriak bazituzten, presio bikoitz hori basekaten, eta haiekin berbetan antzematen nuen, eskolan ordu gutxi ematen zituztela, eskolako parte hartzea agian txikia zela, baina beste hainbat modutan saiatzen zirela bere haien seme-alaben heziketan inplikatzen, egunero lana egin ostean aurrei galdetu, adi zeuden, eta etxean gauzak egiten zituzten. Orduan ere galdera zan, eta orduan zerta benetan gurasoen hezkuntza implikazioa. Porque haiek ere inplikatu egiten dira. Eta orduan, gaia astiraka, gero eta interes gehiago neukan gaiaren inguruan, eta gaiaren inguruan irakurtzen nijuala eskola eraginkorren mugimendua aurkitu nuen. Eskola eraginkorrak dira, haien testu ingurua kontuan hartuta, normalean egoten dira, desabantaila ekonomiko handiagoak dituzten haurrak, edo etorkinak, edo beste ezaugarriak dituztenak, haiek lortzen dute haur guztiek arrakasta akademiko izatea. Edo besteek, baina arrakasta akademiko handiagoa izatea. Eta gainera, literaturak esaten du eskola horien ezaugarria badela gurasoen hezkuntza implikazio. Implikatu egiten direla, normalean. Bereziki agian irakas eta gurasoen arteko komunikazioan eta eskola voluntario aritzea eta holakoetan. Ostras, orduan badaukagu zer ikasi, ez? Ikastetxe hauengatik gauza asko ikas dezakegu eta agian praktika hon batzuk, beste ikastetxe batzuetan interesgarriak dira. Gauzak leku batetik bestera eraman ditugu eta zerbait dago. Eta hori harakatu nahia, bertara joan ginen eta gure galderak ziren labizi nola inplikatzen dira gurasoak, ze estrategia erabiltzen dituzten ikastetxe horietan gurasoen implikazioa sustatzeko, eta alata zein oztopo egon daitezke. Eta hiru galdera horiek izan ditut nik. Aipatzen zenuen hasiera nola, eta bada interesgarriaz, nola implikazioa berez egon badagoen, naiz eta eskola eremuetan eman daiteken, edo eta hortik kanpo ez, ondorio nagusirekin topatu zara, galdera hori egirantzuna bilatzean. Ondorio asko ez, eta ondorio nagusietan jarritako izan da, bereziki hori. Gure jakimina zan horietatik gehiago ikastea, zer alderdi positibo aukitzen ditugu, zein indargune dituzte. Ikusten dugu saiatzen direla desabantaila sozioekonomiko hori, familia batzuek izan dezaketen desabantaila sozioekonomiko hori gutxitzen, ez dute kentzen, ez dute lortzen. Hori oztopo izaten jarraitzen da, baina saiatzen direla. Gehien bat, etzeko implikazio hortan, etzeko ikaste giroa eskaintzerako momentuan, familiak baliabideak izan ditzaten. Gomendioak egitea, edo adibidez, liburutegia. Herriko liburutegia edo eskolako liburutegia haien eskura jartzen.
Eta kasu horretan, gero ere bereiztu beharko litzateke beraz, nahiz eta gurasoen implikazioa bai egon, eskolaren barruan ematen dena, eta gero etxetan ematen dena, ezta. Eta kasu honetan euskolek eurek, edo, eskema horretatik aparte ere badago, lehen xago aipatzen zenuena, nola eskolek eurek bai bilatzen duten implikazioa gurasoengan. Aintzat hartzen dute, zegin modutan, hartu daiteke aintzat familia bakoitzaren testuingurua, berdin egiten da halakoetan familia mota guztiekin edo ezberdintasunak agertzen dira? Nik golan modu zuzenean ez dut galdetu. Bai galdetu egin dut, nire galdeak edo irakasleekin eta gurasoekin berba egin dudanean, izan da, orokorrean, etzeko implikazioa sustatzeko edo eskolakoa sustatzeko familiekin orokorrean segiten duzuet, eta zehazten ez baldin didaten, galdetzen duen, eta familia etorkinekin eta desabantaila ekonomikoa daukaten horiekin, familia etorkinekin agian gauza batzuk egiten dituzte, agian hizkuntza bala eta agian muga hori gutxitzeko, eta desabantaila sozioekonomikoa gutxitzeko gauza nahiko, agian gehiago zuzendaritza taldetik, eta ez hainbeste irakasle taldeak, irakasle batzuk ez dakite, agian aurroien egoera sozioekonomikoa zein da. Hori ere garrantzitsua da, azkenean jende gutxi jakin behar dulako, eta gurasoa konfiantza izan behar dute irakasleengan, eskolengan, eta ez dute danek jakin behar, baina jakin behar dutenek badakite, eta saiatzen dira herriko testuinguru hortan, baliabideak bilatzen, familia horiek laguntzeko. Eta benetan, aipatzen zenuen ez dela erreza ere bat testuinguru oso baten, jakitun izatea, zentro bat bera, ez dakit, agian interesgarriak suertatzen diren eta beste esperientzia batzutara estrapola daitezkeen tresnak edo aurkitu dituzunez, harreman horiek hobeak izan daitezen guraso eta eskolen artean. Lehen da bizi izango itzateki hori testuingurua ondo ezagutu eta ikusi, herriko gizarte zerbitzuak ze eskaini dezakete, herriko gobernuz kanpoko erakundeak ze eskaini dezake, hori ondo erakatu eta jakitea, eta orduan alde batetik baliabide horiek eskuratzea, eta bestetik gurasoei ondo azaltzea, ondo gomendatzea hori dana ze garrantzitsua da, eta ze interesgarria da. Harremanari dagokionez eta harreman gertua lortzeko lehen da bizikoa da irakasle danek ezaugarri batzuk izatea. Konfiantzazkoa, empatia izatea, laguntzen saiatzea, bai zuzendaritza taldeak, bai irakasleak danak orokorrean. Holan, informazio trukea errezago ematen da, komunikazioa be bai, eta testuinguru batzuk ezartzea, bilerak erreza egiteko, gurasoak eskatzen dutenean, errestasunez ordua hitzartu ahal izateka, eskola barruan harrera momentuetan, eskola barrura sartzea, eta eskola guztietan gertatzen, eta eskola hauetan adibidez, gurasoak badakite, modu batean edo zeharka ongietorriak direla. Eskolan sartu daitezke, ez dira hor kanpoan gelditu behar. Eta gero parte hartzea, eskolakua parte hartzeko, gehien bat, adibidez, guraso elkartean parte hartzeko, normalean guraso elkarteko kide izateko kuota ordaindu behar da. Nola bermatu dezakegu guraso danak parte hartzea, eta nola dortu dezakegu kuota hori ordaingarria izatea. Berriro ere, inguruko baliabideak bilatu eta nor lagundu ahal digu hortan. Eta eskolek markatzen dituzten helburu horietan, aztertu dituzun eskolek gurasoekin, izan duten harreman horietatik, ez dakite portzentai ez agian ezin genezak egiten, baina bete egiten da? Orokorrean aber implikatzen dira? Bai, eskolek hori markatzen duten, implikazio mai hori? Bai, estrategiak horiek baliagarriak dira, funtzionatzen dute, eta agian gauza gutxi batzuk izango dira, irakasleak kontzentiria ni egiten dut, eta gurasoek ez dute esaten, baina gurasoekin berba egin dudanean bai, normalean haman komune izaten da. Biek antzematen dute estrategia martxan jartzen dela, orduan baliagarri izaten da. Beraz, ez daite eskolen, kasu nahian irakaslekin ere izan zara beste agian organo nagusiagoetaz aparte, batoz bat guraso eta irakasleak kasu honetan, zuren arteko harremanak, alako mekanismoak martxan jarrita onera doazela. Bai, organoetan, guraso elkartean, edo, hor adibidez, bi eskolak oso desberdinak dira, bat berez, ez dakigu oso zergatik eta hortaraz nahi zeilegatu ez, berezko oso guraso elkarte indartsua dakate, asko parte hartzen dute, baina bestean, kosta egizten da parte hartza. Orduan, arkitu duten irtenbidea izan da, sosketa.
sosketaz, guraso elkarteko kide diren gurasoen artean sosketa egiten da, eta orduan guraso horiek ordezkari bihurtu behar dira. Kontua da, sosketaz irteten diren horiek implikatu egiten direla, eta saiatu egiten dira, eta denbora eskaintzen diote horri. Orduan, egiten diren gauzak baliagarriak dira, eta gainera, danak dira kontziente irakasleak gurasoak, hor da zen horiek implikatu egiten direla, eta saiatu egiten direla. Eta, tira, gero, sosketaz egiten denean ere, egokitu altzaio agian testu inguru ez da prekarioago batean, edo tira ez beste, implikazio maila egin nahi izan ere ezin dezakeena alako kasutan irtenbideak agertzen dira, gero ere ez, batez ere guraso elkartei erreparatuta, ez ere organo fuerteak izan ohi dira eskoletan, baina benetako ez dakit eragin ahalmena zein den ez dugu jakiten gizartean bertan. Bai, ahalmena, azkenean, gurasoek benetan erabakiak hartzeko lekua hori da. Guraso elkartean edo organo gunean. Hor hartu behar dute erabakiak. Orduan, garrantzitsua da guraso ordezkari horiek danak izaten. Bai, desabantaila sozioekonomikoan dauden eta baita etorkinak direnak ere. Horiek badira gure gizarteko biztanleria, eta orduan behar dugu gure eta eskolako populazioa hor dago, eta orduan behar dugu horiek ere organotan egotea. Zer egiten dute eskola hauek guraso horiek bertan egoteko? Agian zuzendaritza taldea bai, saiatu egiten da, ankonpainamendu laguntza gehiago eskaintzen, berarekin euro egoten, eta gainera, guraso elkartearen barruan, guraso ordezkarien artean, bakoitzak dauka bere funtzioa. Orduan, bere funtzioak banatu egiten dira, eta bakoitzak gaiago ikusten baldin bada finantziarloan egoten, finantziarloa, baina beste izan daiteke guraso kirolak antolatzea. Orduan, bakoitzak alduen. Sosketaren alderdi positiboa da, bermatzen dugula, desabantailan dauden guraso horiek ere implikatzen direla. Porque beste eskolan, hauteskundeak egiten direnez, ez dira hautatuak agertzen. Orduan, agian ez litzateke idealena izango, baina funtzionatzen duen zerbait da. Horretaz, aparte ez, teseren ondorioen artean bai, agertu izan duzu nola guraso etorkinek gura izaten dutenez, euren seme alabak nolait esaterren eurek, baino hobeak izatea, ez? Zer? Topatu duzu, gai honen bueltan, edo ez dakitez, kurioso egiten zaigun ala ez, baina tira, ez da, alderaketa hori, ez? Guraso etorkinek zer nolako helburuak jartzen dizkieten seme alabei edo autoktonoak direnek. Ni zuzenean horren inguruan galdetu egin nuenez, itxaropenen inguruan, haien etorkizunean ze espero zuten haien seme alabeik izatea, etorkizuneko lan, etorkizuneko ikasketak. Eta, nik ikasketutako guraso etorkin asko dira desabantaila sozioekonomikoan daudenak, ez danak. Eta ezin dugu hori orokortu, baina badira, ez? Guraso autoktonoek, baina egoera ekonomikoa hobea zan, hauek hartuta. Haiek badakite, diru sarrera txikiak dituztela etxean, aukera gutxi dituztela, eta orduan nahi dute seme alaben egoera hobea izatea. Nahi dute ikasketa akademiko altuak, baldin bada unibertsitatera heltzea, eta horrekin espero dute haiek baino lan hobeagoa izatea. Horrek lotura zuzena dauka gero implikazioak edo agian exigentzia mailarekin? Exigentziarekin ez dut horren inguruan galdetu, ez dut horren inguruan ikertu. Egia da nik elkarsketutako guraso etorkinak inplikatu egiten direlatzean. Saiatzen dira hori itxaropen akademiko horiek berba izatzen eta haien seme alabei esaten, saiatzen dira haiekin irakurtzen, haien hartzeko hizkuntza euskara aukera bat ez dalako. Eta liburutek irajuten dira aurrekin liburuak eskuragai izateko. Matematiketan laguntzeko adibidez jarduera ez formalak egiten dituzte, adibidez sukaldatzea. Sukaldatu egiten dute haien seme alabekin, eta hori oso baliagarria da. Edo eskolaz kanpoko jarduetara apuntatzen dituzte. Egia da, eskola hauek, lehen esan dako ez, desabantaila sozioekonomiko hori gutxitzen ahalegintzen direla, eta orduan eskolaz kanpoko jarduera horietan apuntatu aldira, aukera dakate. Ez azken pinean aintzat hartzen duzuela problematika bat existitu daitekena, irtenbideak bilatzea ere bada errazagoa. Eta bestelako ezberdintasun nabarmenik topatu duzu autoktonoak diren edo eta etorkinak diren gurasoen artean? Nahiko antzeko izan da. Gauza desberdin nagian nabariena izan da pizkat lehen aipatutakoa, guraso organoetan implikatzea.
gurasoak gurasoetorkinak saiatzen dira inplikatzen. Adibidez, hauteskundeak heltzen direnean, ez, agian jendeak kokatzeko. Eskola batek guraso ordezkariak aukeratzeko hauteskundeak egiten ditu eta bestea zozketa, lehena aipatutako zozketa egiten du. Orduan, hauteskundetan gurasoetorkinak parte hartzen dute. Haiek saiatzen dira izango diren haien guraso ordezkariak hautatzen. Baina gero haiek ez dira hautatuak agertzen. Orduan, hori bada aldea. Guraso autoktonoak parte hartzen dute organo horietan, eta besteak ez, baina hautatuak agertzen ez direlako. Bilatu beharko genuke agian mekanismoren bat, moduren bat, hauteskundeak baldin badira, eta hauteskundeak egotea interesgarria da, nola lortu, haiek ere bertan parte hartzea, agian postu batzuk gorde bat zaizkie, edo zerbait egin behar da. Beraz, esaterako gurasoen elkarte hauetatik ez badira aukerak oraindik ere ez aldaketarako eta bide hobe baten zentratzeko. Horretaz aparte ikertu duzun guztia aintzat hartuta ez, aipatzeko 2000 gauza egongo dira ziurrenik. Zer bestelako aukera ikusi dituzu ez, implikazio horiek, gurasoen implikazio horiek hobeak izateko? Tesian, ondoriotan amaieran zehaztu ditugu hainbat erronka. Lehendabizikoa izango litzateke formazio beharra, guk ikastetako irakasleek ez dute aipatu familien implikazioen inguruko formaziorik jaso dutene. Argi daukagu denek egiten dutela alduten dana. Haien gogoekin eta interesetik saiatzen direla ahalik eta hoberen egiten, baina familien implikazioaren inguruan gozapio ikertu dira, jakintza hori metatzen ari da, baina ez dakagu gain argi hori eskoletara heltzen ari danik. Orduan, hortarako, agian formazio iraunkorra interesgarria izango litzateke, horren inguruan, sortzen ari den jakintza hori ez, besteen gana partekatzeko. Eta bestela, haien artean ere, izan daiteke, agian eskola bakoitza baditu bere indarguneak, eskola hauek badituzte haienak, baina beste eskola batzuetan adibidez, guraso etorkin, edo euskara menperatzen ez duten guraso horiek taldeko bileretan parte hartzeko eta dana ulertu ahal izateko eta denak elkarrekin egiteko aldi bereko itzulpenak erabiltzen dira. Zaitu gaitezen estrategia horiek edo ondo egiten ditugun gauza horiek elkarren artean partekatzen, ez? Orduan hortarako, sare batzuk eraikitzea interesgarri izango litzateke. Gizarte bere horretan prest ikusten duzu ez, halako erronkei bide emateko, ez dakit nola esan ez, azken aldian esaterako ez hezkuntzak legea dela eta ez, zelako eztabaidak egoten diren, ez dakit ez, prestutasuna ikusten duzun ez, justu jakintza alorra, hezkuntzaren baitakoa ez, gizarteratzeko. Nik uste dut, prest gaudela. Alde batetik gurasoak prest daude, gurasoak inplikatu nahi dira. Batzuetan oztopoa da, agian gauza batzuetan aukera falta dituztela. Adibidez, voluntario izateko edo dena delako gela nahi dute, baina ezin da. Orduan, nola lortu hori sustatzea, baina gurasoak haien interesekoak diren gaietan inplikatzeko oso prest daude, nahi dute hoberen haien seme-alabentzat, eta irakasleak bestetik nahi dute gurasoak inplikatzea. Zurrenik behar bat agertuko da baita ere, ez? Azken finean ikasleek denbora mordoa ere, ematen dute irakasleekin bere horretan, eta hor bai ez dinbestekoa badela, ez? Elkar lotzea bi ikasketa prozesu horrek, ez? Eskolatik kanpo agertzen direnak eta eskola barruan agertzen direnak, ikasketa prozesua bera arrakastatsua izan dadin. Kezka iturria da bi alderdietatik, ez? Orduan beharra badau eta gizarteak horri irtenbidea bilatu behar dio. Eta irtenbidea bilatze horretan ez tesia burututa, ez zein ibilbide, ez, espero duzu izatea egindako lan guzti honek, edo, ez, honekin oraindik ere baituzu gogoak jarraitzeko? Ni banabil oraindik, unibertsitatean, ez, Mondragon unibertsitatean lanean, eta ja pasaden urtean tesia amaitu barik ez, baina, emaitzak argi dituen, idatzi gabe zegoen, baina, ikerketa egin da zegoen. Eta antzeman nuen, gelan, ez, eta etorkizuneko irakasle horiekin, gauza asko adierazi zaiela eta pizkanaka, irakasle profil hobeagoa lortzeko. Orduan, hori interesgarria da, alde batetik, lehen aipatu dut formazio jarraitua, irakasle diren horiekin ez, formazioa jarraitzea, baina irakasle berriekin bebai eta gauza batzuk, azkenean ikertu ahala, hori gelan sartu, moduluetan, eta horren inguruan haiek jakitun bihurtu. Baina zure irakasletzaren parte horretan, halako lanak ere zuri eragin dizu, ez dakitagian, ez? Hausnarketa pertsonalak ere egiteko?
Gehien bat izan da ikasleekin, eztabaida kolektiboak eta hor agian lehen aipatutakoa nikin nire ikasleak oso presti ikusten ditut hortarako, ez? Oso eztabaida politak izan genituen pasaren ikastutea eta espero hortan jarraitzea aurten. Gertu jarraituko dugu zure ibilbidea, mila esker gurekin gaur tartetxo hau hartzearren, hurrengora arte. Iritsi gara albistegiaren bukaerara, hauek izan dira gaurkoan jasotakoak, hauek eta gehiago 11.eus atarian, bihar arte. Hori ez, zagit, bai eta horrez zuke aipatu duzu ez, gizon gutxi daudela eta ziurrenik datuak hartuko bagenitu objektiboki